Europako Parlamentuan gaude, hemen Bruselako egoitzan, Florena Oiz dago gurekin. Urtero bezala GUNGL ezkerreko taldeak bere Peace Conference antolatzen du gaur eta bihar, eta urten NATOri dedikatua No to NATO esateko, NATOri ezetz esateko hain justu. Florena Oizek parte hartuko du konferentzia honetan, eta esaiguzu ze mezukin, ze ideiakin zatozen. Bi mezu nagusiekin nator, alde batetik gogora ekarri nahi dut duela 30 urte Euskal Herriak ezezkoa eman ziola NATOri, Espainiar estatuan egintzen erreferendum hartan, iruditzen zaigu nahiko importantea dela hori oroitzea, izugarrizko garaipen jendartearen garaipen politikoa izan zelako, Euskal Herriak mezu argi eman ziolako NATOri, ezezko mezua, eta bigarrenik mezua gure hausnarketa da orduan Euskal Herrian ikusi zenez, orain ere nabarmena dela, komenigarria dela NATOren kontrako jarrera eta NATOren kontrako mobilizazioak eguneroko bizitzarekin lotzea, jendeak nolabait ulertzeko azken finean NATOrekin batera TTIP eta horrelako eraso asko datozela neoliberalismoen aldetik, azken finean NATO neoliberalismoaren esku armatua delako, ezta? Bi hausnarketa horiek ekarri nahi ditugu gogora eta ez hori bakarrik, hemen esan daitekena entzutera ere bagatoz, iruditzen zaigulako Europako ezkerrak erantzun eman behar diola NATO eta neoliberalismoaren erasoari, eta horretarako ezinbestekoa dela indarrak biltzea. Eta harreman sare hori egitea, horretarako ere egiten dugu hemen lan Europako Parlamentuan. Floren, eskerrik asko etortzeagatik. Bai, zuei, ongi izan.